Kaixo guztioi, bideo honetan jarraituko dugu hitz egiten notazio zientifikoan adierazita dauden zenbakiak haien arteko eragiketak nola burutzen diren, kasu honetan zatiketak azalduko ditu. Hau izango da lehenengo maila, gauzarik errezena, zinetan ikusten dugun, zenbaki bat notazio zientifikoan adierazita, eta beste zenbaki bat. Aurreko bideoan biderketak azaltzen genituen, eta horretan komentatzen genuen, zelan buruan etengabe izan behar dugun zenbakiak alde batetik eta marrak bestetik. Eta berriz ere azalduko dugu zer esan nahi duen horrek. Gu beti izango dugu zenbakiak eta bestetik izango ditugu amarrak. Haien artean ez ditugu nahaztu behar, alde batetik zenbakiak eta bestetik amarrak egingo ditugu. Zen egingo dugu hori? Hemen jarriko dugu 8 zati 4, bider 10, ber 9 zati 10 ber 2. Hau prozesua ez da egin behar, zuzenean egin daiteke, baina nago egiten pausuz pausu, urratzez urratz ikusteko zer den egiten duguna. Hemen daukagu 8 zati 4, zatiketa errez bat, 8 zati 4, 2. Zuzenean hemen 2 jartzen dugu, oso da. Bestetik daukagu hemen 10 ber 9 zati 10 ber 2. Biderketetan ez bezala, hemen egin behar dena da berretzaileak kendu, 9 ken 2. Eta argi izan behar duguna da, hemen agertzen den negatibo hau, zatiketa honengatik da. Imaginatu 10 ber 9, bider 10 ber 2 izango zela. Orduan hauek batuko ziren. Baina nola zatitzen dauden, hemen negatibo hori agertzen da. Beraz, gure emaitza izango zen, 2, bider 10 ber 9 ken 2, 7. Nola notazio zientifikoan adierazita dagoen, zuzenean, horrela bukatzen dugu. Hemen daukagu bigarren maila. Ikusten dugunez, hemen goiko zenbakia beste baino txikiago izango da, beraz horrek zertxobait aldatuko du, baina prozedura da berdina, Eta hemen ja agertzen zaigu berretzaile negatiboa. Horregatik esaten dut bigarren maila dela. Pizkatxo bat konplikatzen delako, baina jarraitzen du bestearen oso antzeko izaten. Esan bezala, zenbakiak alde batetik eta amarrak bestetik. Oso ondo. 5 zati 25. Buruz kalkulatzeko kapasa bazarete, ederto bestela hartzen duzue kalkulagailua, 5 zati 25, ematen du 0,2. Eta irazten dugu 0,2. Bider 10 ber, eta esan dakoa, -7, eta zatiketa dagoenez, -7 minus 2. Negatibo hor bat dago baitere. -7 minus 2. Zeraitik, zatiketa bat dagoelako. Eta orduan, honek ematen digu 0,2 bider 10 ber, -7 minus 2, minus 9. Baina hau ez dago notazio zientifikoan, zergaitik komaren eskerrean 0 bat dagoelako, eta gu beti nahi dugu zenbaki bakarra egotea eskerrean 0 ez dena. Beraz, kasu honetan, koma mugitu beharko dugu, hemetik ona, eskuinera, eta eskuinera mugitzen dugunean koma, egin duguna da zenbakia handiagotu, beraz, amarra txikiagotu behar dugu. Errepikatzen dut. Zenbakia, koma nola eskumara eraman dugun, 0,2tik 2ra pasatu dugu, hau da, zenbakia handiago egin dugu, beraz, hau txikiago egin behar dugu. -9 txikiago egiteko, imar dugu -10. Eta horrekin liatzen bazarete, imaginatu daukazuela eraikin bat, eta hemen dagoela lurra, hau dela 0. pisua, eta hemen zaudatela -9. pisuan. Eta nik esaten dizut, jeitzi behar zara. Zein da, jeizten bazara, -10, igotzen bazara, -8. Hau da berdina, -9 bagaude eta jeitzi behar bagara, -10 pisura egin behar dugu, eta kasuetan, -10 emango dugu. Eta hau notazio zientifikoan adierazita dago. Eta azken mailarekin goaz, hemen, amartar gehiago agertzen zaizkigu, eta batez ere, zailena izaten da, behan negatiboa agertzen zaigulako. Eta behan negatiboa agertzen denean, esango nuen ez dakidela zergaitik, baina badak zergaitik negatiboaren negatiboa beti sortzen dituelako pilo bat arazo, adi egon barzarete. Beti bezala, zenbakiak alde batetik, 7,73 zati 1,04, eta amarrak bestetik, 10 ber -5 zati 10 ber -7. Lehenengo zatia, kalkulagailuarekin egingo dugu, 7,73 zati 1,04, ematen digu, izatez da 7,336, baina nola bi amartar bakarrik nahi ditugu ez, eta borobildu, 7,34. Bider 10 ber, goikoa daukan zeinurekin, eta bekoari negatiboa jarri behar dugu horretik. Beraz da, 7,34
minus bost, bider amar ber minus bost plus zazpi. Minus positiboa egiten dute. Beraz, izango da, zazpi, hogeita hamalau, bider amar ber, minus bost gehi zazpi da zazpiken bost, hori bi emoten du. Berdin, bi, eta nola hau notazio zientifikoan adierazita dagoen, bukatzen dugu, eta honekin ja, bukatutzat emango dugu zatiketen azalpena.